Brontzea lortu zuen lauterdian, urrea binaka eta zilarra ziurtatu du buruz burukoan. Urteko pilotaririk onenak markak osten segitzen du. Ez zegoen aukeratutakoen artean, aurkezpenaren bezperan Zabaleta lesionatu eta korrika eta presaka deitu zioten. Entrenamendu bat egin gabe hasi zen eta ara. Urrutikoetxea, Elezkano, Laso txapeluna eta Dario gainditu ditu. 4 urte geroago, Bizkaiak ordezkaria izango du finalean. Nik uste modalitaterik exigentina dela eta gehien apresiatzen dena eta pelotari dano pestuke ulorra goteko aukeraik eta alde hortatik Bizkaixan izenien finalien egotien izako hori bada. Elordik pronostikoak hautsi dituen bezala altu nahi dugarrena kiniela guztietan agertzen zen lehen egunetik. Finala jokatzeko ez ezik, txapela jantzteko ere bai. Ez ditu 9 urte egin profesionaletan eta 12. finala jokatuko du Amezketarrak 4. kantxa osoan. Hasi nintzenen, netzako buruz-buru zaiena ozan, oso urrutik ustean finala eta iriska eta buruz-buru lau final jokatza gauz ondi da. Nik uste gaur egungo errege altuna dela. Nik uste bera dauela danon gainetik pausu bat gora beste eskaloi baten esango neuke. Gehien estutu duen Aitor Elordi hain justu, ekainaren 4ean aurrean izango du Izar Gipuzkoarrak.